Yolanda Ramos Las, arrasatekua, eta bueno, naiz eta behin Durangon bizi, Bizkaitxarra orduan. Historiako lizentziatura amaitu ostian, año sabatikoa edo deritzona hartu nauen, gauzak ondo pentsetako, eta bueno, urte horretan edo erabaki nauen doktoradutzako kurtsoetan edo matrikulatzea. Hori ezagutzeko nahi nuen. Eta bueno, hasi nintzen, Gasteizen ikasitako banaz, eta orduan hango irakasleekin harremanetan, beti sortzen dalako harremanak ez, karreran ziar. Eta holan egon nintzen, Juan Bosco, Amerikako departamentuan edo dagoena, eta Oskarrekin, Oskar Alba de Gila. Eta bueno, eurekin edo eureke animatuta, azkenian pausua eman nagoen ez, aurrera pausua eta beste mundu honetan sartzea erabaki nauen. Mintegi honetan aurkeztuko dudan gaia da, Manuel Calvo Agirreren bizitza pizkat ikustea. Deitu duguna Americanos Visibles eta Invisibles. Eta izenburu horrekin nahi duguna adieraztia da, beti eta historiografia beti hartzen ditu dela pertsona batzuk, igual garrantzi handia izan duten pertsonak, baina, klaro, oso aberatsak izan diren pertsonak, baina horien atxian beste pertsona batzuk egon dira. Eta hori dira guk deitu ditugunak Americanos Invisibles o Americanos desde la sombra. Euskozare nik ezagutu nauen doktoradutzarekin hasi nintzen nian, Oskarren bitartez, ikerlarien sare horren kide egin nintzen, eta niretako lehen aipatu dana. Herramienta oso importantia da guretako, daukogu aukera, eta jasotzen dugu egunero gure korreuan, Argentinatik edo Kubatik edo munduko edozein partetik jasotzen dugu galderak, jendia sartzen ditu galderak. Zuk botatzen duzu galdera. Gero ikusten duzu nola jendia erantzuten ditu, ez? Nintako liburu baten edo ez dakit nun topatu nagoen referentzia, eta nik uste dut egiten dugun lana garrantzitsua da, oinarte egin den lana garrantzitsua izan da, baina ondiokan daukagu hemen lana egiteko, pila, daukozun hori informazioa edo, nahiz eta oso txikia izan edo, beti ere helaraztea, ez? Ez dakigun, igual guretako garrantzi handirik ez duen zehozer, igual beste batendako oso garrantzitsua da.